agortuta dagoela esaten duenak ez dakit zer pentsatzen duen. Momentu honetan daude 6 edo 7 blog monografiko honi buruz dihardutenak eta zu baten dabiltza. Epaileak laborategira bialdu berri ditu, uste dugu behintzat, piezak, eta benetakoak diren ala faltzuak diren, ba, erabakitzea dago. Eliseo Gil, ba, hor dago, Damoklesen espatarekin, faltzutzaile ezat hartuko dutel, ala ez. Eta, bueno, hori guztia, jakinda, esatea, gaia agortuta dagola, esan nahi du niretzat, batzu nahi dutela gaia agortuta egotea, eta ia faltzutzate jotzea, eta gauza jakina dela, eta ba. Eta hori evidentea baliz bezala. Iruditzen astakeria bat. Gainera, esaten dute, gainera, ia mundu guztiak badakita bar. Ba, esate baterako kontraprograman dagoen enkestan faltzuak dira edo benetakoak dira jenteak iritziak ematen duen elekoak, gaur goizean begiratu dut eta 162 benetako zatartzen ditu eta 28 bakarrik faltzutzat.